Bai, pertsikuten gute ginen asko. Orduen, goiko baserrizetan da oitura handi zeuen pertsikuterako. Bai, pertsiku tipu batzuk hartzen ziren bakarrik, Osa, oinude barzen suzie, hori bai. Baina, susatan, egumiek eta zinkueten. Zer, normalien leku txarretan egoten ziren, leku apur bat onak. Eta orduen, hanbotorata, atxetan gora, atxin gora eta eskintu zen erueten aitek. Gero bai, gero nausitzen bai, baina umetan ez. Bai, pertsikuten bai. Orduan, pertsikupe tipo batzuk hartzen gendu zen bakarrik, Osa, urretxak, iurrinek, txatanak, horzien nagusi. Osa, pertsikurik onenak horzien. Txatanak ziketzeko bebai, txatanak zera die, eske leku batzuetan ez dutzen ditzen, kantareluzak, kantareluz horizek. Ze, oin modan jarri die beste batzupe, kirtena horiski edaukina, baina goiko kapelie marraska edo egiten da bienak, ez da pinudistan urten da bienak. Besti edo gozu hauek eta trinku hauek, zendu hauek die. Eta horrek oso ondo ziketzen die, arizen sartute. Arizen sartute, kamaran eskei, eta orduen ziketu egiten die. Eta gero saltzak eta egiteko, saltza pertsugu beditzu zieliko batzuetan, horre ibarren da horako lekuetan. Guk txatan aditzio zago nahi. Pagotizetan, egiten dan txatan horize, horrek hilaran antzien egiten die. Txikize die izen.